Eskerrik asko, erditu irakaslearen topaketa honetara etortzeagatik eta bi aldetan ikusten duzuen bezala, bakea zuek. Orduan, lagapestean batean dira eta erizkizunak ere hasiko gara. Kristauarekin, Eukaristiarekin hasiko gara kristau bezala. Eukaristia baita gure elkartearen gunerik importante. Aholkuaren zuloina. Zuk ematen dizkiguzu gutxi asko, beti zure elizaren eta elkartearen onerako. Horregatik, gure eskaintza zure gogoko izango denaren uste osoa. Vieron aparecer unas letras, como de fuego, que descendieron por separado sobre cada uno de ellos. Todos quedaron llenos de Espíritu Santo y comenzaron a hablar en distintas lenguas. En la voluntad de los afectos del hombre. Creo que el don del Espíritu Shut up!